jaun zuekin, Señor, humiltasunez gure pekatuak Espiritu Santua behar bezala ospatu dezaten. Erroki jauna, Kristo ekin, erroki jauna, erroki dakigula jainko guztiza asua, eta gure pekatuak barkabariek ematen izan betiko bizitzara. Egin bezala ondoioz, jainko ahal guztidun beti egikoa, zure semeak aragia guztuneko jaioteguna urbiltzean, otoitz egiten duzu, Maria Virginaren sabaia eragiatu, eta gure artean bizi izan zen zure izan, Jesu Kristo gure jaunak, agar dezagun da zure salbetzari, ez zer ez dut errogian, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta ere bizitzetan, gizaldi eta gizaldietan. Malakia zen profeziaren burutik, honela mintzola jainko jauna, hor bialtzen dut nire mezularia, nire aurretik bidea prestatzera, eta berehala etorriko da bere santutegira. Zuek bila zabiltzaten nagusia, eta irrikatzen duzuen ituneko mezularia. Horran ondatorren dio jauna guztiunak, nor jasan haren etorrera eguna, nor zutik egon ura agertzean. Uztailaren sua bezala izango da, garbitzailearen lixila bezala, urtu eta garbitzeko eseriko da. Zilarra eta urrea garbitzen diren bezala, alaxe garbituko ditu lehiren ondorekoak. Jaunari opariak behar bezala eskain dezaizkioten. Orduan, atsegin izango zaio jaunari Judako eta Jerusaleko oparia. Lehengo garaietan bezala, ara, Elias profeta bialeko dizuek, jaunaren handi izugarria etorri benuren. Gurasoak seme-alabekin eta seme-alabak gurasoekin adiskidetuko ditu. Lurra ondatzera etorri beharrik izan ez dezala. Jaunak esana. Erantzun salmoa, izan bihotz eta jaso burua. Izan bihotz eta jaso burua. Azaldu niri jauna zure bideak, erakutsi zure bideskak. Izan bihotz eta jaso burua. Gidan azaztu zure lehialtasunean eta irakatsi, zu baizara nire jainko salbatzailea. Izan bihotz eta jaso burua. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aurra izateko denbora bete zitzaionean, Elisabetek semea izan zuen. Jakin zuten auzokoek eta aideek zein erruki handia agertu zion jaunak, eta zorionak ematen zizkioten. Jaio eta 8. egunera, aurra erdaintzera eraman zuten, eta aitaren izena jarri zioten, Zakarias. Amak ordea esan zuen, ez, Joan izan dugu izena. Esan zioten ez duzuen senitartean inor izen hori duenik. Orduan, aitarik enuka galdetu zioten, zein izen eman izan horrari. Eta oholtxo bat eskatu eta idatzi zuen. Joan du izena. Denak ariturik editu ziren. Bat-batean, bilgaina eskatu zitzaion Zakariasi eta hiltzen hasi. Eta jainkoa horesten. Beldurra zituen gauzoko guztiak eta Judeako mendialde guztian zabaldu zen gertatutakoaren berri. Entzuten zuten guztiek bere baitarako esaten zuten. Ze izango ote da ume hau, zeren jainkoaren eskua harekin baizegoen. Jaunak esanak. Gabon-gaba bezperak daude. Abendu handia
eta batez ere liturgiak nola batean sentiarazi nahi digun giroa, itxaropen, poz, alaitasun giroa dugu. Hoxe da, edozein egoeratan gaudela ere, mundua edozein momentutan dagoela ere, sinistunak egun hauetan eukila duena, itxaropena, poza, alaitasuna, horrek ez du esan nahi, gauzak egon daitezkenik, poz hori, edo itxaropen hori nola baitere kaltetu, lainotu, edo lausotu dezaketenak. Dano ditugu, gure goraberak, momentu zailak, izaketzazken oroitzapenak, gure tristurak, munduari ere erreparatzen badiogu, ikusten ditugu zelulako gerrak, zelulako justiziak, Jesus jaiozan lurraldean, Palestinan, ze egoera gogorra izugarri ikusten dugu, beste lekuetan ere, Ukrainian eta oraindik ez da bukatu, beste denbora bakarra, beste gerrak ere badaude, behin ere aipatzen ez direnak, oso gutxiak aipatzen direnak Afrikan eta horrek denak lainotu egiten du hori, baina sinistunaren esan genezake itxaropena sakonagoa izan behar da beti. Gure itxaropena ez da, dena ongi joalako, dena bikain dagoelako, inongo arazorik ez dagoelako, guk ez denolako. Gure itxaropena da, jainkoaren eskuetan daudelako, jainkoak maite dituelako, eta gure jainkoa gertu dugulako. Jainkoak ez gaitu sekulan eskuetan duziko. Eta hori demostratuz, jainkoa gure gara etorri da. Eta hor txedu gure itxaropen nagusia. Nahiz eta gaineko gauza guztiak ilun edo triste edo komplikatuak izan, hori ez dugu aztu behar. Hori ez dugu sekulan kaldu behar. Jaunak ekarri dugu itxaropena, poza, alaitasuna, indarra, horrekitu behar. Jesusen jaiozak hoxe sentiarazi nahi dugu. Jainkoaren salvazioa, bera gizaki egin dela, gizon egin dela guk salvatzeko, baina baita ere gure indarra emateko. Guk hori senti dezagun, gure eguneroko bizitza, gure eguneroko edo tokatzen zaizkigun goraberetan, beti jainkoaren gertutasun hori beti sentitu behar dugu gure bihotzean. Eskatzen dugu bada, gaurkoan entzun dugu, Elisabet eta Zakarias eta Zepoza hartu zuten, Joan Bataiatzailea jaio zenenik, eta guk eskatzen dugu horrek, ez zuzen ere, Joan Bataiatzailearen jaiotza horrek, baita ere iragartzen digu Jesusena. Guk ala senti dezagula, Jesus mundua jaio zela, hoxe senti dezagula, eta horrek eman dezagula itxaropena, poza, indarra, eta besteak Jesusek erakutsi bezala maitatzeko borondatea. Eta egin izan horrein eskatuko dugu, gaurko egunetan, bereziki munduan zehar sufritzen ari diren guztien alde, gerrak direlata, gaitzak direlata, beren etxeetatik urruti dutelako, jateko, beharrezkoa dena ez daukatelako, eskatuko dugu jaurari berak eman bezain indarra. Euskal
Eskaintzen dizugun opariolek jauna, paketu bezala zurekin. Horrela grazia indarturik, gure salbatzailearen jaiotza ospa ezagun, errege bizi eta gizaldi eta gizaldietan, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko jauneri. Egokire bai eta zuzen honek eta beti zuri eskerrak jauna, aita guztiz santu, jangoitual guztitu beti horrei. Jesu Kristo jauna bitartez. Eraldengo profeta guztiek aintzin adierazia, ama Virginia maitasun samurrez sabela ekarria, Joanek etortzeko zela esana, baita etorria zela ere berkutsia. Bere eskatuko zezabila, egun berri misterioeko prestatzen. Otoitzean erne kibitza eta bereko espetan alai. Horregatik, aineru eta goiek ekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari horatzen gaiau, beti eta beti abesten. Santu, Espiritu Santuak bat egin izan. Gogo izan jauna,
egin izan,